Guretzat biziki interesgarri da, ziklo labur batean arrunt desberdinak diren hiru toki ezagutzea, deskubritzea eta hortan egoitea bertako jendearekin. Lehena, MEK kolegioa Larzabalen da, Baxena Barrengira. Egan nahi du, Gipuzkoa eta gero girela Euskal Herriko probintziarek euskaldunenean. Gurutzatzen direla ere bi euskalki, eta hor badela dinamika biziki interesgarri bat horren inguruan. Euskara presente da oraindik ere inguruan, eta balio du hor zinez nerabeen inguruko helduak akuilatzeak. Gero badugu Robles kolegioa, Baionan. Baiona da Ipar Euskal Herriko hirigunerik handiena, biziki erdalduna da, baina hala ere atxemaiten ditugu dinamika biziki interesgarriak badirela gazte mailan, kultura mailan jendeari da mugitzen eta euskarari lotzen, eta uste dugu importanta dela nerabeek ere hori ikus dezaten. Ziburuko kolegioa, beraz Larzabal kolegioa, horrek badu zinez bere zitasun bat, eta da aldi berean badituela ikasle batzu arjunt gune erdaldunetatik heldu direnak, Miarritze Donibane Loizune bezalako bat, eta toki euskaldunago batzuetatik ere heldu direla, Hendaia Txingudi aldetik. Hiru hizkuntza ere nahasten dira hor, beraz hor ere ikusten dugu badela hizkuntza proiektu berezi bat garatzeko. Ikusiko dugulako ere nerabezaroan biziki importanta dela ikastetxearen ingurumen hori eta hortan eragitea biziki importanta izanen dela eta lortzen dugun gurasoak ere hortara aktibatzen.